Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzule guztioi eta egunon zuri ere, Mai. Ui, barkatu, Mai. Hemen, egunon Inigo eta egoiun goiu... Ara? Gaur ere ez dago goiuri? Jo, faltan botako dugu, Ba, pentsa, aste guztia, Mai, baina ja osatzen ari da, Uste dute datorren asterako bueltan izango dugula. Zei xiltasuna dagoen gaur estudioan, Hemen goiuriren faltan. Bueno, moldatu beharko dugu bioke elkarrekin. Abestiren man nahi duzu, Mai? Noski, eta ez dakit, gu biok bakarrik bagaude, ez dakit. Mesedez jarri Mendelsonen Stay martxa. Hau! Ara? Mai, matrimonio eskatu behar diazu? Stay martxa, zoragarria, Nola da posible hain famatua izatia? Trending topic izan zelako bere garaian, Mai, trending topic. Trending topic? Bai, 1948ko urtarriaren 25ean, Victoria Erresuma Batukoa eta Federico III Alemaniakoa ezkondu egin ziren. Eta Mendelsonen partitura protagonista bihurtu zen, zeremoniaren ospea alakoa izan zen, Stay martxa ezkontza doinu ezagunetako bat bihurtu zuela. Ze ona. Eta zuk ez duzu nahi abesti bat estudioko isiltasuna hausteko? Bai, gu bio bakarri balin bagaude, ea iruditzen zaizuna. I don't want you to be no slave. I don't want you to work all day. But I want you to be true. And I just wanna make love to you. Love to you. Abotxau zagutzen dute Inigo, eta James handia. 1938 jaio zen gaurko egunean Los Angelesen. Estatu batuar blues, rhythm and blues, rock and roll, soul, gospel eta jazz abeslaria. Rhythm and bluesaren historiako ahotsa handienetakoa, eta Jamesek musikari ugarirekin eragina izan zuen, ugarirengan izan zuen eragina, barkatu. Diana Ross, Christina Aguilera, Janis Joplin, Bonnie Raitt, Zemeckis Copeland, The Rolling Stones, Rod Stewart, Elkie Brooks, Amy Winehouse. Vale, nahikoa, Gauza bat da isiltasuna gainditzea eta beste bat abeslarien zerrenda bat esatea, robot bat bazina bezala. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. Can't stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. Can't stop the rock. Can't stop the rock. Can't stop. Uste dut, Mai, robotaren aipamen horrekor bota duzun horrek loturaren bat izkutuan baduela, ezta? R-U-R. Bale, harrapatuta, Mai. Karel Kapek idazleak sortutako R-U-R edo R-U-R, antzeslan Txekiarran 1921 estreinatu zen, eta okerezpanago R-U-R obrak robot hitza erabili zuen lehenengoa izan zen. R.U.R. oso azkar bilakatu zen influentea bere argitalpean ostean. 1932an jada 30 hizkuntzatan argitaratu zen. Antzeslana pertsona artifizialak roboti egiten dituen fabrika batean hasten da. Materia organiko sintetikoa erabilita. Izaki bizidunak dira, haragi eta odol artifizialarekin eginda, makinaria izan beharrean. 103 urte pasa dira Karel Kapetzen estrenotik, eta gaur egun robotak ia familiakoak dira. Eta familia da. Familia!
1957 hil zen Al Capone, italiar jatorrizko estatubatuar gangsterra. Kontuz, honekin hobeda isilik egotia, Alphonse Gabriel Capone italiar jatorrizko Ameriketako estatu batuetako gangsterra izan zen, aski ezaguna. 20. mendeko 20 eta 30 hamarkadetan, naiz eta ofizialki zur merkataria zen. New Yorkeko Brooklynena hasi bazen ere, Chicagon bihurtu zen krimeneko buru nabarmena. 20ko hamarkadaren bukaerarako FBIk bilatuenen zerrendako lehen postuan kokatu zuen, eta bere izena ezaguna egin zen mundu osoan. Izen bat munduan zehar ibili bada, zalantzarik gabe hauxe da, Nellie Bly. Soy Willy Fogg, apostador, que se juega con honor la vuelta al mundo. Bai, Willy Fogg ezagutu dugu oso ezagun, baina Elizabeth Cotran Seaman edo Nellie Bly izenez ezagunagoa denak hauxe lortu zuen. Estatu batuar kazetari izan zen, eta 1880an, Nellie Blyk Jules Verneren Phileas Fogg pertsonaia ezaguna emulatu nahi izan zuen. Munduari 80 egunean bira oso emanez. Bururatu eta lortu. Fikziozko balentria hobetu egin zuen eta 1880ko urtarrilaren 25ean itzuli zen New Yorkera eta Foggek baino 7 egun gutxiago behar izan zituen planeta inguratzeko. Eta etzen ura izan Elizabeth Cochraneren lorpen bakarra. Besteak beste, 1887an eritasun mental bat zuela itxuratuz, erietxe psikiatriko batean sartz ezaten lortu zuen. 10 egunean erietxeko baldintza onartezinak sufritu ondoren, New York World egunkarian salatu zuen bizi izandakoa. Kasua epaitegietara iritsi zen, eta erietxeko baldintzak hobetzea erabaki zutenean kazetariaren gomendioak aintzat hartu zituzten. Eskerrak badaudela isiltzen ez diren emakumeak. Egin arrazia, jokoan dago zure bizia. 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 Egin garrazia, oiu egin nirekin, gela bat norberarena. Hori da, gela bat norberarena, 1882an jaio zen Virginia Woolf idazle eta saiogile Britaniarra, 20. mendeko literatura modernistaren autore nagusietakoa, eta pentsamendu feministaren aitzindarietakoa. Hain zuzen ere, Europan erreferente nagusi. Emakumearen izerari buruzko saiakera batzuk idatzi zituen, non emakumeen identitatearen gizartearikuntza nabarmendu eta emakume idazlearen papera aldarrikatu baitzuen. Gela bat norberarena, A Room of One's Own, saiakeran bere pentsamendu feministaren bilakaera azaldu zuen. Aizu mai, gaur Eskozian ez dute jakingo isilik egotea zer den. Kantatzen egongo dira guztiak eguzkiater arte. Eizazer entzun dut, Barnesen afaria, Robert Burns poetaren omenez, jajiz jaten da eta Eskoziako balada tradizionalak abesten dira. Can a young lassie do we an old man? Bad luck to the penny that tempted my Mary to sell her poor Jenny for tiller and land. His eye was complaining from morning till Robert Burns 1759an jaio zen hegoaldeko Ayrshirren eta bere poesia argi zorrotz, ironiko, fresko eta herrikoiak leku berezi hartu du Eskoziako literaturan. Laizter ipuin argi, fresko, herrikoiak eta mota guztietakoak izango dugu ahoz jaialdian, Ondo iruditzen bazaizu tartetxo bat hartuko dugu gaurko saioan ahozkotasunaren nazioarteko jaialdiari buruz konta daitekena kontatzeko, mai? Ados, eta Kaitzara sola gure basozainarekin hirietako bioanistasunaren inguruan ariko gara. Hirietan ere badugu zer begiratua. Eta Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratago podcastean Xabi Duo izan du solaskide eta bere proposamen musikalean murgilduko gaitu. Eta Palestinera begira jarriko gara. Bai, eneko kaiek asteburuan izan diren mobilizazioetaz eta hauen aldarrikepenetaz hitz egingo digu. Israeli boikota, desinbertsioak eta zigorrak, baina nola. Hau azaltzen saiatuko gara eta denbora ematen badigu mai mehatze giroan abandonatutako leku berezi horierako batera, beste batera eramango ditut gaur entzuleak. Bueno, uste dut dena aipatu dugula. Gaur ez gara isilik geratuko. Az gaitezen! Tira mai, zein da gehien gustatzen zaizun robota? C3PO, R2D2, Wall-E? Thermomix, Rumba, Tamagotchi. Egunon gure robot maiteo kurtarriako 25 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete.
Zuekin R2D2 edo Mai Gorostiaga Pozo, egunon, Mai? Eguno, Gasparro, zetiraiz aspalditik naiz pasatzen hemendi, baino gaur, ebene poelen urteak dira eta zoriora! Mai Gorostiaga Pozo ezagutzen ez duzuenok, ez duzu ulertuko Rosetiren txistia, ze hilabeteak dira, ez zaigula gurera horrelako giroan etorri, baina tira, berreskuratuko dugu Roseti. Eta Ebenepulek zemat urte bete ditu gaur, hogeita lau, izan behar, non, gaztea da gizona. Hemen esan dute, joño gaur koreografian amabikoa, ze animatua, dantza ondo egiten gabiltzazken aldean, wow, hau da marka. Aizue, baizketan ari zizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 7 eta 10 du, urtarrilako 25, goizak 10 eta 18 minutu izango ditu 13 segundu barru, gu hemen bigara, laister gehiago izateko asmotan eta batez ere urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10 eta 18 minutu dira, eta gauzat esango dizuet, dagoeneko Euskal Herrian urduritasuna badago, hain zuzen ere honekin. Posible den ametsa itza aipatzen ez duen besti bat betetzeko denak agian zertan eman duzu zure Hasi data eztanda eta Gorka Urbizuren birarako sarrerak agortzen hasi dira, agortu dira bixi-bixi, eta tira, hasi da lekun berriarra data berriak iragartzen, baina bai, alako sukarrere badago Euskal Herrian, eta tira, urtarriaren 15ean kaleratu zuen bere hasiera bat bakarkako lan horrekin, eromena sortu da, eta sarrera erosketak, dagoeneko aztoratu dituzte sistema informatikoak, blokeoak, eta batez ere, agortuta, 9 kontzertutatik 6 dagoeneko atzo, etzen sarrerarik geratzen eta. Hori bai, data berriak ere argitu ditu Gorka Urbizuk, Donostian, Gasteizen, Iruñean, Bilboko kafean tzokian eta Miarritzeko Atabalen, Azpeitiko San Agustinen, guztietan ere, data berriak iragartzen hasi da, eta, dena martxan, hori bai, Donostiako kontzerturako sarrerak bihar jarriko dira salgai, musikaze.net webgunean, baina guerdiko 12 aurrera izango da hori, beraz, bihar ere, adi bili behar Donostiko kontzertu hortarako sarrerak nahi dituzuenok. Ez dago errexe, eromena dago. Pareko izan, itxuaren eskuaren, pareko izan, itxuaren eskuaren, pareko izan. Hemendik izan digute egunon gaztiak, egunon, nire maite duta da aurrekon ze gustoa tain erakustaldiak, sorkuntza eta artista dio Gorkak. Posten gara, Gorka. Eta Indiokerrek esan digu, gaur koreografia oso nahi izan dela, Mai.
Ez dakit manik. Bai, bat nagorrekin. Oso ondo atera zaigu. Bai, bueno. 710 saio koreografia berbera egiten, azkenerako ikasi bat. Eskarmentua. Ez dut bat ere maite, nik esango dizut oraintxe konturatu naiz, ez dut bat ere maite galtzen atzeko boltsikotan uzten dituzun gauzak, eta gero irratsaio hasi, eta desoreka zer dut, eta atera ditut giltza batzuk, beste giltza batzuk, oraintxe atera dut, uste dut HDMI kable baten babes plastiko txiki hori dela, baina seko gogorra da, eta bai, hor nebilen, zerbait bada hemen, Arri txintxarra oinean sartzea izunean bezala, baina ipurdiko patrikan. Mary Poppins poltxo bezala. Aizu, zure maite duta kontatu beharko diazu? Begira, lotura handia dauka Indiokerrekin eta Gorkarekin, porque, Indioker eskerrik asko, pasaden ostegunen esan zenun egunon gaztiak eta egunon ere Mairi. Eta gaur esan duzu, egunon gaztiak apunto, eskerrik asko, gora gaztetazuna. Eta Gorkak dio bere maite duta dela aurrekon ze gustoa eta erakustaldian. Gaur hasten naiz ni irakasle moduan eta Donostiko arte eszenikoen tailerrean bigarren lauhilerokoan klauna ematen bigarren mailakoei eta aste artean Gorka ondoan egon nintzen ikusten erakustaldi hori, ez? Lehenengo lauhileroko erakustaldia edo muestra. Eta egia, ze energia, ze polita eta justo hori maite dut, ez? Maite dut antzerki ikasleen energia. Gero ez dakit profesionalak bihurtzen garenean, igual ikasten dugu gehiago edo beste puntu batean kolokatzen gara, baina akaso energia hori, freskura hori, freskotasun hori galtzen dugu, ez? Eta izugarri maite dut antzerki ikasleen energia. Nik badaukat maite dut festa bat, gehiagitxo akaso baina batzuk maite ditudanak eta besteak maite ez ditudanak denetarik. Akaso gaur olako karrusel moduko bat egingo dut ondo baderitzozu. Perfecto. Bida, maite dut eta hitzaren bila nabil, ez dakit hornik nola izena duen, baina ez dut topatzen, baina tira, atzo jakin nuen, oreinak adarrak kentzen dituela, berri eta indartsua batzuk sortzeko, eta horrek izen bat duela, baina ez dut izena topatzen, eta, kontzeptua bera gustatu zitzaidan, adarrak kendu eta berriz ere uzten utzi, bada pixka eta uldadera joan berri indartsuago ateratzeko, diote gure buruarekin, gure ez dakit osasun mentala izan daiteke, baina tira gure iraganaren zama pixka daukagunan eta ilea mozteak adibidez pixkate eraberritu egiten gaituela, ez? Zerbait gainetik kentze horrek bizarra mozteak esaterako, ez? Azken garaietan zamatutako kontu horiek, nolabait, ustutzarekin zerikusia duela eta baduela psikologian alako analisia, eta orainen keinu hori gustatu zaite hori deskubritzea, eta hori da maite dutetako bat. Baina adibidez ez dut maite, gaur goizean topatu dut, Zarautzen adibidez, badagoela alokairuzko etxe bat, 700 eurotan, norbaitek pentsatuko duen zulen artean. 700 euro alokairua hilabetean gauzak dauden bezala, ez da ingarestia, ez? Gaur egun, herri askotan eta hiri askotan hori lortzeko oso komplikatua da. Gero ikusi dut direla bilogela, 25 metro karratu, txiki xamarra aukeran, eta da bajo bat, kanpoko aldera ematen duena, bajo exterior, alaxe dio, igogailurik gabe. Bajo bat izan da, igogailua ez izatea, ez da hainbesteko arazoa, 25 metro karratu, bilogela, txiki xamar aukeran, 700 euro, akaso gara ez xamar, baina, klik egitean ikusi dut, autokarabana bat dela. Zarautzen alokairuaren egoera hauxe da. Piso con ruedas, deitu diote. Piso con ruedas en Zarautz, lotxeari gabe, eta 700 euroteko alokairuan jarri. Eta hemen gauz asko nahazten dira, batetik zoru publikoaren erabilera pribatu bat norbaiten prekarizazioan jarraitzeko, baina batez ere flipatu nau hori, holako egoera larrian gauden honetan,
kapitalismoak eta dirua lortzeko goseak noraino eramaten gaituen, ez? Gainera argi uzten du giltzak ez zaizkizu utziko, autokarabana dagoen tokian geldik egongo da. Hortik ezin da mugitu, baina dena doka, 3 logela, kalefazioa, dutxa eta guzti. 700 euro, hilabetean autokarabanatean bizitzea zarautzen. Hori da, oraintxe dugun, etxe bizitza bezalako oinarrezko eskubide baten egoera. Baina gauza okerragoak ikusi ditut, sionista mordoa Israelgo errepideetan iristen ari den laguntza humanitaria blokeatzen, antxe dantzan Israelgo banderekin, hane Irazabale kazetariak elkarbanatu du azken ordutan bere isa sarean, bere Twitterren, eta antxe ikusi ditugu, ez dakit definitzeko hitzik ez duen jendea, laguntza humanitario hori blokeatu nahiean eta eurek lapurtu eta odolez lapurtu dituzten lurretan, gainera lurroien jabeak laguntzeko laguntza humanitario hori blokeatzen. Eta pentsatu dut, ez dakit, autokarabanarena ez dakit gaizki dagoen. Baina gero ikusi dut, zera, greba orokorra hasi dela Argentinan, Mileiren, ez dakit, rekorte, miseria, jarrera anarkokapitalista horren aurka. Eta batetik poza eman dit, bestetik pena ere bai. Ze badakit hor kalean dagoen jende horren artean Milei bozkatu duen jendea ere egongo dela. Eta beti gertatzen da gauza bera eskuin muturrarekin, beti gertatzen da gauza bera behar eztenari boterea ematen zaionean. Populismoak hori omen du, baina Argentinan gaur kalean dagoen jende horrek guztiak behar bezala bozkatu izan balu, Argentinan Milei elitzateke presidente egongo, eta hori ere bada tamalgarri xamarra, ez dakit hau berri ona edo txarra den, eta azkeneko maite dut eza, ikusi dut Erik Gartziak elkarbanatu duela, Baionan, taberna bati buruz, Googleen pertsona batek emandako iritzia. Janaria oso ona, baina atentzio oso txarra. Gazteleraz joan ginen eskatzera eta zerbitzariak zuzenean buelta eman zuen eta esan zigun, etzekiela gaztelera. Baina euskeraz entzun zigunean, orduan gurekin euskeraz aritzeko arazorik ez zuen izan. Eta hau, komentatu duenak saminetik edo aserretik gainera esan du. Eta ez dakit, entzuleok ez duzuela behar honen azalpenik, ez da? Baionan zerbitzari batek euskeraz ondo zerbitzatzea eta gazteleraz ez jakitea eskubide simple bat besterik ez da. Donostiara joan eta euskeraz eskatuta zerbitzariak akaso jakingo duen bezala eta frantsesez jakiteko inongo beharrik ez duen bezalaxe. Naiz eta turismoaren menpe bizigaren honetan, Donostian akaso zerbitzari gehiago jakingo duten frantsesa euskera baino. Hori da benetan tamalgarria eta ez Baionako taberna batean zerbitzari batek euskeraz ondo arituta gaztelera ez jakitea. Hori normala da, horrela behar luke. Eta gehiago badauzkat, baina isildu egingo naiz. Gaur goizean, sartu naiz momentu baten Twitterrean, eta esan dut, zertarako sartu zara, hemen, desmoge dio entzule batek izena duela, orainarenak. Eta niri burua etorri zaite, badago arranoren bat bere mokoak ere kolpeatzen dula pareta baten kontra galtzeko, eta gero berriro, ateratzen zaio edo, eta horri esker irauteu 30 urte gehiago edorlako. Adar berritu edo adarrak aldatu euskeraz, desmogar. Oreinak, orkatzak adarrak aldatzen ditu, adar berritzen du bere burua. Tira, hori ere kontzeptu ederra da. Goizeko 10 eta 30 minutu, bagoaz hemen aurrera, naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hoy toca Raimundo en el cierre de fiesta y por eso están llenos de gitanas guapas los bancos de hierro en los coches de choque junto a la caseta. Ara, arazo teknikoak dauzkagu, nik zerbait zapaldu du nahi gabe.
Nos encontraremos a las 9:30. Mirará como un niño subiendo a la noria. Los chicos del barrio están quemando piedras. Tira, ahozao 2024, nazioarteko ahozkotasunaren jaialdi handia, eta saio honetan behin baino gehiagotan, edo urtez urte aipatu izan duguna, badator otsailaren 15ean hasiko da, oraindik arnas pixkat hartzeko aukera badago, eta martxoaren 27 bitarte luzatuko da, ez da makala hemen datorrena, baina bihar ostirala aurkeztuko dute ekitaldi edo edizio hau, 2024ko edizioa, eta Mai Gorostiaga postu hemen daukagula baliatuta sekretutxeren bat kontatzea nahiko genuke, naiz eta esan didan spoilerrik ezin dela egin. Beraz, Mai, aurkezpenerako dena prest hori bai, jaialdirako akaso oraindik gauzatxo batzu lotzeko izango dira. Bai, seguro, baina ja egitarauaia osatuta, artista guztik eta herri guztik, 25 artista baino gehiago, 20 herri baino gehiago, 50 ekitaldi baino gehiago, laburrean, jaialdi bat baino gehiago. Llegaron a estrellas, reinas de la rumba de las atracciones. Piel de caramelo. Nazioarteko ahozkotasunaren jaialdi honetan, nazioartekotasun hori bermatuta izango da Mai, ez dakit adibidez konta dezakegun, ze herrialdetatik etorriko diren, edo zein etorriko diren, ez dakit zenbat kontatu daiteken. Denetatik pasaden edizioan jaia 20 herri ziren, batzuk ez dia puntatu berriro aurten, hauteskundek, aldaketak, edo ez dakit programa. Itxoin, baina zuari zara, ze herritan hariko zareten ahozkotasun jaialdiarekin. Bai. Euskal Herriko ze herritan. Bai. Ados, nik galdetzen izun, ze herrialdetatik datozen sortzaileak edo narratzaileak. Spoiler txiki hori egingo dugu, adibidez, Quebec-etik. Quebec-etik. Inoiz ez diatorri jaialdira eta oso potente izango dela. Kolombiatik, bi artista, Kubatik, bi artista, Letonia, Frantzia, Galiza, Errioxa, potente ez? Wow, ze ona. Eta, bai, esan dugu, ahozao ibiliko dela Euskal Herriko hainbat herritatik, eta hementxe dauzkanik zerrendan, baina, tira, askotxo dira. Tolosa, Ordizia, Arrasate, Hernani, Eskoriatza, Ibarra, Oñati, Iruña, Aramaio, Zizurki, Lizartza, Asteasua, Taun, Alegia, Oza eta Barrundia, Mezketa, Elduain, Belauntza, Segura, Elgoibar, Irura. Tira, Mai, hemen ikusten ari naiz, Gipuzkoa, Araba eta Nafarrora helduko zaretela, baina oraindik iparraldeko 3 lurraldeetan aritzeko komeriak izaten ari zaretela, iritsiko da hori ere, eta Bizkaian ere ez duzuela geldialdirik aurten, ez da? Bai, Bizkaikoekin, aste honetan izan de bileratxo bat, segurazki urrengo ediziorako bekintzaren bat egongo da, hala ere Bizkaian, liburutegi batzuk gitara oso potentako hemen askotan aipatu dugu, Iurreta, Durango, Berriz, beste batzuk kontalaritzarekin, bastakita postu handia egiten dute. Iparraldera ez gara iristen, baina berai badaukate, ekitaldi batzuk, pixkanaka, gure lana zein dan zubiak ereiki iparraldearekin, askotan hain gertu eta hain urruti, ez? Eta, hemendik pasadi artista batzuk, aurten nahi Isabel Millet egongo da gurekin, angoa, eta, beti saiatzen gara Amaian Ebute egongo da jaialdian, behintzat, herrialdi guztiko artistak bai datoz jaialdira, eta gu pixkanaka saiatzen gara zabaltzen gure jaialdia. Hemendik deialdia ere, Lapurdi, Baxen Aparroa, edo eta Azuberoan programatzaileak, eragile kulturalak eta bestelakoek, pentsa dezaten, datorren urterako ahozao jaialdi hau, munduko narrazioa eta munduko ahozkotasuna Euskal Herrira ekartzen duen jaialdi hau gurean ere izan nahiko genuke, eta hori ere pauso ederra izango da. Mai, berrikuntzak, aldaketak, beti dago zerbait aldatzen dena, eta aurten ere badaude. Importe bat zaizu, justo kontrakoa, hasiko naiz zutabetatik. Zutabetatik, ados. Bai, lehiaketa martxan dagoia, parte hartzeko email bat bidali behar duzu intujaiabildua@gmail.com. Hau da, ahozko narrazio lehiaketa. Azalduko dugu zer den lehiaketa, Mai? Bai, noski Ordizin ospatzen da urtero, aurten 12. edizioa izango da, bi fasetan, edo lehenengoa izango da saio bat otxaiak 17 delikatuz gunean Ordizian, nun lehiakidek kontatu
kontatuko dituzte beraien ipuinak, gehienez 8 minutukoak, eta euskeraz, hori dira baldintza bakarrak, parte hartzeko profesionalak zein amaterroak, oso ondo pasatzen horrelako abenturatan, eta, data hortan, pailek eta publikoak aukeratuko ditu hiru narratzaile finalera pasatzeko. Finala ospatuko da martxoak 22 gala nagusiaren barruan Barrena Jauregian ordizin, eta hor ikusiko da leia, hiru narratzaile hoien artean, ea nork eramaten duen saria. Lehenengo saria 300 euro gehi kalabaza, bigarrena 200 euro, hirugarrena 100 euro. Eta benetan parte hartzen dutenek errepikatzen dute beste urtean, eta familia oso politxa sortzen da lehiaketan. Baina guazen entzulea ondo jokatzera, bale. Ahozkotasunaren nazioarteko jaialdia dau, eta jaialdiaren baitan, narratzaileak, ipuin kontalariak, ahozkotasunaren artistak, kontzeptu ezberdinekin joka dezakegu, finean kontalariak nolabait esateko, eta ahozko narrazio lehiaketa honetan nolabait profesionalak ez diren, baina ahozkotasuna, ipuin kontalaritza, narrazioa, nolabait gustoko duen jendeak hartu dezake parte. Bai, noski, eta profesionalak ere, bai berria probatu nahi badute, edo gertatu zaigu, beste urtetan, igual eske daukat hori ipuin bat oraindik ez dula landu, eta oso rekorrido txiki daukat, nahi dut probatu, eta horretarako bai baliogarria da lehiaketa hau. Beraz, entzulen artean imaginatu, norbait pentsatzen dela, ni banabil, azken, ni hau datorkit burura, beste 1000 adibide dongo diraino, azken hilabete hauetan pasatzen ari zait hau, ez dakit zer, izan daiteke gaixotasun bat, postasun bat, amatasun edo aitatasuna, edo zer gauza, eta aritu nahi zidazten ideia batzuk nire kuadernoan, eta horrekin ipuin moduko bat osatzea daukat buruan, eta orduan pentsatzen dut, bida, ahozko narrazio lehiaketa honetan izena emango dut, eta bertan plazaratuko dut, buruan, paperean, eta batez ere ahoan behar dudan ideia hau, ezta? Perfecto, hori izango zen, zuk sortutako ipuin bat. Hori da. Baita ere, eman dezagun, gauero ipuinak irakurtzen ditu nire seme alabei, eta hau, izugarri gustoko dut, eta probatu nahi dut publiko aurrean. Beraz, hori ere bada, dagoeneko existitzen den, gure imaginarioan dagoen ipuin bat, hartu eta zure egitea, nola bai. Bai, hori da, bai helduentzako, bai omentzako, literaturako ipuin bat hartu, eta kontatu, eta beste 3. mota bat izango zen, adibidez Pili Eskixabelek irabazizunean, hartu zuen bere amona kontatzen zituen ipuin bat, tradiziozko ipuin bat etxean entzundako txikia zanean, berreskuratu zuen, eta ekarri zigun, eta irabazi zuen, kriston altxorra ekarri zuelako. Paikidek denok esaten zuten, baina nondik atera duzu historio hau, ez genuen ezagutzen, eta izugarri polita kontatu zuen, eta irabazi zuen Pilik. Zeona, hori, narrazio lehiaketari dagokionez, 12. ahozko narrazio lehiaketa. Ikastaro oso garrantzitsu bat ere oso potentia badago, Aldo Mendezen eskutik datorrena. Horia beste zuta bat, urtero, gu formatzeko, guk ikasteko, aurten Aldo Mendezku bat arra etorriko da. Goin da 10 urtela egon zane ikastaro bat ematen, eta aurten berriro aukera daukagu ekartzeko, eta berarekin sartuko gara asteburu oso bat, otsaiak 24 eta 25, 10 orduko ikastaroan, ikasteko barrutik kontalaritza ofizioa zein den, profesionalak ez dinenentzako baliogarria, gero erabiltzeko, etxen, irakaslek, zakit, azkenean edonorek eraman dezake horrelako ikasitako gauzak, beraien lanetara, ez? Bai, pentsatzen dut kazetari ongan, orain oso modan dauden coaching giroan ere, igual ez dira gustokoen ditugunak, baina, coachingaren munduan ere badago, ez, pixkate storytelling edo narratiba bat, eta, horre baliagarri izan daiteke. Irakurri eta artikulo oso polit bat, storyteller versus kontalaritza, ez dakit La Vanguardian edo argitaratuta, Maider Altzelaiek zabaldu du, igual urrengo asterako esango dugu horren berri emateko edo komentatzen. Oso interesante zelako, ustez pixka bat storyteller terminoa bat ez ere gure artean. Itxusi ikusita gola, oso marketingenoa delako, ez da? Beste gauza dela, beste helburua dauka. Argi dago itzulpena dela, storyteller, ipuin kontalari, baina storyteller terminoan nola erabiltzen ari garen, atzean badago produktibo edo. Oso produktiboa, bai, marketingarekin eta salmentarekin lotuta, ez? Eta ez dijoa bat gure filo, ez dakit, gure hainbeste maitatzen dugun ofiziarekin. Egidak ere guk askotan ere erabiltzen dugula
ez dakit, bai, bueno, salmenta zainik, pentsatzu, kanta bat sortu eta inoiz izan dut, gero honek bere storytellinga badauka, ez? Bere ipuina dauka. Ze egia da ez dakit zeinan kontua ema, igual gero ez tabeatu behar dugu honen inguruan. Ez dakit kontua den storytellinga baztertu, edo storytellinga guretu. Edo beste izen bat bilatu, diferentziatu, zer den, storyteller ariketak, ez dakit, produktibitatea hobetzeko edo, oso ondo, baina gauza bere izenarekin ez nahazteko kontzeptuk. Bai, egongo da lare beste kontzepturen bat, ez? Tail ingelesez balin bada ipuña, ez dakit. Telling coaching, ez dakit. Bai, ipuin kontalari storyteller ematen du. Teller, bilatuko dugu moduren bat. Storyteller, beste herrialdetako elkartek edo kontalarien elkartea, Storyteller Association, Storyteller da. Baina hemen erabiltzen dugu termino hori, batez ere produktibitateari hobetzeko edo horrelako lanak egiteko. Bai, eta esango nuke... Ondo dago, tresna bezala eta herramienta bezala oso ondo dago, baina argi utzi behar. Bai, eta gainera uste dut storytelling kontzeptu hori, atzerrian ere kutsu kapitalista horrekin egongo dela, eta eurek talka hori izango dutela, ez? Ipuin kontalari eta ke kontalariaren artean, ze batzutan badago kea storytellingaren atzean, ez? Bueno, zera. Primiziak, esan dizkiazu primizia, baten bat botako eta hemen, bihar prentxaurrekoa da, baina, pasaden edizioan gogoratuko Itziazu Izarretak idatzi zuen martxoak 20, nazioarteko ahozkotasunaren egunean, mezu bat, Euskal kontalarien izenean lehenengo aldiz. Oso arrakastatxua izan zen mezua, Davide Guztik zabaldu zuten, eta guretzat oso korporatiboa zen, eta aldarri katzeko ere baliogarria da. Eta aurten, Juan Cruz Igerabidek idatziko digu kontalarien izenean aldarri hori, mezu hori, ahozkotasunaren nazioarteko egunean, eta ekitaldi berezi bat egingo dugu horren arira. Honeaino. Iñaki Carreterok honakoa idatzi du, kalabaza astinduz, barruan soinuak, herria astinduz, barnean ipuinak. Kalabazaren soinuak, haziak, herriaren ipuinak bizia. Eskuz esku, bihotzez bihotz, belarriz belarri, ahoz aho, jalgiedi plazara herriaren historioen hazi bizi ipuin soinu berriak. Stratosphere, I could catch fire. I could go hard, I don't even need to try it. Star blood, I don't ever get tired. Predestined, written in stone. I feel it coming in, I feel it in my bones. Heavily protected, never alone. Esan da bezala, Laizter martxan izango da, otsailaren 15ean hasiko da ahoz-aho, baina bihar bertan aurkezpen izango da, eta bihar spoiler gehienak argitu egingo dituzue. Bai, notizi guztik, albiste guztik, egitaragua, ze ekintza, ze konkretuk daude, badaude sorpresa gehiago oraindik. Carreteroren testua bat dijoa urtengo kartelarekin, Cesar Marcosek diseinatuta, urtero Cesar Marcosek egiten ditu kartelak, eta urten zuaitza etxe landare kalabaza, horrelako kontzeptuarekin sortu du kartela, eta Iñaki Carreterok bat egin du haziekin eta loratzen kontzeptuarekin, askotan jartzen dugu, urtero jartzen dugu ez kartela, eta olerkiren bat laguntzeko. Tira, xehetasun gehiago izaten jarraituko dugu eta jaialdian martxan denean ere izango du aukera, nondik norakoak ezagutu eta atzerriko artista batzuk gurean ere izateko, ze hori ere egin izan dugu azkeneko urte hauetan, eta gauza edarra gertatzen da, beraz, saiatuko gara bideo horri heltzen. Ni ez dakit nola biliko naizen, saio eta etortzeko ostegunero, eta baino hemendik pasako naiz, behin eta berriro artistekin, hori zindagizuet, ekarriko ditu, punta-puntako artista, batez ere kanpotarrak ezagutzeko eta pasaden urtean ingenuen bezala, beste kulturak ezagutzeko eta estudiotik mugitu gabe munduan zehar bidaiatzeko. Nik proposamen bat jaso dut azkeneko asteetan, eta oso goza kuriosoa da, horreinik izutu kontatu, baina zuzenean kontatuko dizut, hola gainetik. Katalunian bizi den lagun euskaldun batek idatzi zidan Instagrametik, nire telefonoa etzuela, eta pasanion, eta proposamen bat zuela, eta pasazidan esan zidan, Katalunian egiten dute
hau eta hau, eta hau, eta hau. Eta ikaragarri polita da, eta guretzate oso ona aurrekin, gure artean, ipuinekin, eta hau eta beste, eta Euskal Herrian horrelako horik egingo balu inork, eta geratu nintzen horrela pentsatzen, hori guk egiten dugu, baina falta zaigu lazoa jartzea esan nion, eta jarriko diogu. Beraz, gero kontatuko izkizut gauza gehiago baina oso gauza xelebre izan zen. Oso gauza xelebre izan zen entzutea, guailegoke hau egitea, eta nik pentsatzea, guk hau egiten dugu. Eta bai, ipuinekin dantzan, badago horre zer egina, eta espaldiztu ipuinek izan bigarren kafean, eta uste dute heldu behar diogula ondo eta tajuze horri. Goizeko 10:47 minutu aurrera goaz, hementxe, Naiz Irratian, bigarren kafean. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzelarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entregara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entxatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan bezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza, ez zela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana, eta bat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar ez duzu lana egiten, da plazera. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Jakin dugu azken legunetan ere askorentzat berri oso ona izan dena, eta badakit Mai Gorostiaga Pozorentzat bereziki, Doktor Desiok disko berria eta bira berria ekarriko duela,
2024 honetan, 4 urteko isiltasunaren o isilunearen ostean, bai? Bai, eta ez da momentua, baina beste maite duta. Maite dut Doktor Deseo berriro karreteran ikustea, eta diska berri bat, gira berri bat, irrikitan goatzen naiz nire beste gaztetasunaren garaian, nola igotzen zan trustetara, kontzertueta, eta herri juten ginen ikustea. Izango nuke, beraien lehenengo maketa, igual goenera 40 urte, 84 lauen, edo horrelako zeo zer lehenengo maketa. Badatoz bueltan, bere azkeneko diskoa, oroituko dute akaso entzuleek, maketuen iraultza, euskeraz sortutako diskoa izan zen, bada nolabait, urtetan gazteleraz kantatzen egon den talde baten iraultza hori, eta Francis Diez eta Doktor Deseotarrek, heldu zioten euskeraz kantatzeari, eta olako kantuak utzi zizkiguten, gustatzen zaigulako, esaterako. Eta badatoz bueltan esan da bezala, eta badatoz bira osatzeko intentzioarekin, beraz, dagoeneko Francis ez da trusetan igotzen, mai? Bueno, baina asko, ez dakit, nire ustez asko, kontzeptore asko esatu, disko eta gira ingo degula, ez bakarrik diskoa, ez? Nik ez dut irudikatzen Doktor Deseo bakarrik estudioan zerbait grabatu, eta gero erakutsi gabe gelditzea edo mugitu gabe gelditzean, bale, trustetara ez da igoko, baina seguruk energia guztiarekin dator gure Francis. Zagit, gaur egun segurtasun neurriek eta guztiek albidetuko luten hori, ez? Agia da Rocky Izarrek azkenean, badutela malgutasun hori, baina nik gogoan dut trusaren, baina eszenatokiaren trusaren gainean, holtzaren gaineko, argien gaineko inguroietan igota, lotu gabe, eta zer gabe, ez ostra, Batean kainoian goian, eta bera, eta gero herri txikietan eta auzoetan adibidez txosna teiatuan, edo balkoi batean, edo farola baten igota, osea, galdera zanean, nondik agertzen zaigu gaur sorpresas Francis. Francis Spiderman izaten zen garai haietan. Gustatzen zaizulako Hortxe Francis Diez, Josi Jiménez, Luis Javier Saiz, edo Txampi, Raúl Lomas, Joe González eta Josu Aginaga, berriz ere errepidean ikusteko aukera izango dugu, eta hemen ikusteko aukera ez duda nada mai Francisen adina, ez dut topatzen Francisen adina. Ez daki, baino gazte, ni baino bikoitza. Super gazte, Francis. Bai, hemen ikusten dut. 58an jaio zen. 65 urte ditu Francisek, Uribarrin jaio zen Bilbon, eta zera, badakizu zein egunetan jaio zen Francis? Ez? Apirilaren 21, bai. Aha, beida. Kantu xelebra utzi zigun hor. Bai. De abril del 90. Hola chata, ¿cómo estás? Hemen gure txatean Spidermanderrek agurtu gaitu, baita Nekane Altzelaik ere, Indiokerrek beti gazte deitu dio Mairi lehen, eta akaso beti gazte dei lieza joke Francisi ere, baina egunon guztioi, orain azken minutetan iristen ari zareten oie ere. Hemen gara Naiz Irratian bigarren kafean, eta segituan azken ordukoaren bila egingo dugu saltoa, Eneko Kaierekin hitz egin nahi genuen Palestinaren egoeraren inguruan, eta batez ere Euskal Herritik haren aldeko manifestazioak ospatu direlako asteburu. Ez dira lehenengoak eta ez dira azkenak izango, zoritxarrez, edo zorionez, herri baten elkartasuna ere neurtzen delako, horrelakoetan. Baina, tira, Eneko Kaiek azkenean ez behar bat medio zingo dugu gurekin egon, bihar egingo dugu tartea, arekin batez ere azken asteetan Israelen inguruko Euskal Herritik egin diren Israelen aurkako manifestazioek hartu duten bide berria edo aldarrikapen berri hori ulertzeko, boikota, desinbertsioak, ez da erresa, batez ere sionismoarekin oso lerratuta egon den herri bat ere, bagarelako Euskal Herrian, dualidade horretan, bikotasun horretan, Palestinarekin elkartasun handiko herria izan gara, baina, gure storytellinga ere bada bestelako amai, eta zerbait saldu nahi duenak saltzen dio edon horri eta Israelekin diren harreman komertzialak
oso garrantzitsuak izan dira Euskal Herriaren ekonomian, eta hor gure kontraesanak. Beraz, horixe izaten ari da exigentzia, boikota, zigorrak eta desinbertsioak batetik gure agintari eskatu behar dizkiegunak, eta bestetik beste maila batean ere exigitu behar direnak, eta oraingoz betetzen ari ez direnak. Beraz, tira, bihareneko kaierekin tarte hartu eta horren guztiaren inguruan aritzeko aukera izango dugu. Han cambiado. Bueno, pues ya me despido. Si te mola me contestas. Espero que mis palabras desordenen tu conciencia. Pues nada, chica, lo dicho. Hasta pronto si nos vemos. Yo sigo con mis canciones y tú sigue con tus sueños. ¿Recuerdas aquella noche en la cabaña del turbo? Las risas que nos hacíamos antes todos juntos. Hoy no queda casi nadie de los de antes. Y los que hay han cambiado, han cambiado. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia altzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizeko 11:00 segundu gutxi eta gu bagoaz Naiz irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Antxe dugu Egoi Belategi lankide, eta Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zu ere, goizeko 11:00 puntuan bai, eta azken ordukoa arlo politiko ekonomikotik eta Gasteizera begirakoa akordioa lortu baitu EH Bilduk Gasteizko udaleko gobernu bazkide PSE eta EAJarekin 2024ko aurrekontuen inguruan. Hauxe dugu, goizeko tenore honetan, azken orduko aipatu beharrekoa goizeko 10:00 deitu du Gasteizko EH Bilduk agerraldia hedabideen aurrean, ez dute hori publikoki eskaini ordea, eta ondorioz ez dugu honen inguruko xehetasunak entzuteko aukerarik izan, dena denez kezkatu, 12:00 informazio guztia edukiko dugulako eskuartean, eta esan bezala, Gasteizko aurrekontuen inguruko xehetasun gehiago eskaini halko dizkizuegula, esan bezala EAJak, PSek eta EH Bilduk akordioa lortu ostean. Gainerakoan, baita ere, esatea labek salaketa egin duela, Basurtuko ospitalean garbiketa zerbitzuarekin gertatzen denaren inguruan. Izan ere, salatu dute, besteak beste uniforme eskasia dagoela ospitale horretan Basurtukoan, eta baita ez daudela izara nahikorik paziententzako.
Kontua da, Bilboko ospitale horretan azpi kontratatuta dutela Ilunion enpresan zehazki, garbiketa zerbitzu hori, eta diote dagoeneko betikotu direla aipatu arazoak ospitale horretan. Ondorioz, labetik salatu dutenez, aldaketarik eman ezean egoeran kontratua eten beharko luke Osakidetzak, esan bezala, Ilunion enpresarekin. Eta baita ere, errepidetara begira esan behar Zorigaiztoko errepidea izaten jarraitzen duela Gipuzkoa 636 errepideak. Bertan, beste pertsona bat zendu da gaur goizean, 2 autok talka egin ostean, gaintxurizketako biribilgunetik nahiko gertu emanda, ez behar hori, gogora ekartzea, azken asteetan, beste 2 istripu eman direla puntu horretan, lehenik eta behin larun bat gau batean, talka egin zutela baita ere beste auto batekin 4 gaztek eta istripu horretan 2 gazte zendu zirela, biak Oarsaldekoak, bata Pasaian txokoa eta bestea Lezokoa kasu honetan, handik egun gutxira beste gazte bat zendu zen, goizean goiz, bere autoak baita ere beste batekin talka egin ostean. Esan bezala hori dena, Gipuzkoa 636 errepidearen tarte nahiko txiki batean. Errepidetara begira, gogora ekartzea puntu horretan oraindik ere desbideratzea, gaintxurizketako biribilgunetik Lezoko bide ezarretik ezarrita dagoela, eta gainerakoan badirudi ez dagoela aparteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian une honetan. Hemen txutziko dugu, konexioa berriz ere bigarren kafeari eta gure aldetik bueltan izango garela eguerdiko 12etan. Esan bezala, informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko egoi belategi, informazio gehiago esan da bezala eguerdiko 12etan, eta gu oraintxe irigintzan murgiltzera, hain zuzen ere Akaitze Sarasola gurean dugulakoia. Urte asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten, ez ditu gauzak argi. Denbora joan da, Akaitz Sarasola gurean azkeneko izan zenetik, ez du txizerik egingo, joan den urtean izan zen, baina horrek ez du gehiagirako ematen, baina kontua kontu, astea joan zaizkigu arekin azkeneko azterketa egin genuenetik, udazken koloreetan, basotan izkutatzen diren animalia txiki eta ikustezinetan, hegaztien migrazioetan aritu gara beste hainbat kontuen artean, eta gaur Akaitze Sarasolarekin zera aztertu behar dugu, bioaniztasuna hirian, edo horixe aurreratu digu bintzat. Akaitz Sarasola mugertza egunon eta ongi etorri aspaldiko partez. Egunon da aspaldiko. Zemuz geha, ondo? Oso ondo, betiko martxan. Gauza berririk urte berrirako? Ez, zarrak berri. Zarrak berri, ez dira txarrak zar berri horiek. Bioaniztasuna hirian. Bai, azkenen, gai bada berez oso gutxi baloratze deuna, nik uste, eta Euskaldunak askotan eukidego, askotan esaten da mendia juteko oitura handia daukola aspaldidanik. Eta ziurrenik lotura zuzen badao, garai baten Euskaldunak mendia jute horrekin, eta gaur egun mendian aurkitu daitezken gauz diferenten ingurun, dauden ikertzaile berrien arira, biologo, ornitologo, edo, hainbeste gauzetan. Baina gutxitan kontuatzea, natura, iriguneraino sartzen zaigula, erabatera obestera, ez da natura puroa, ez da natura eraldatua da, usia, austuraz jasanduna, guk usten dieuna ikenduna, ez da natura bere osotasunean, baina hiriaren barrunen de natura aurki dezakegu. Behin batek esan ziten, kristauek usten balin badita bintzat erabiltzen esaldi hau, batzuntzako jainkoa leku guztitan daun bezala, natura den leku guztitan daola. Pixkatu lertzeko. Orduan, irigunen erditaraino de, sartzen da natura, eta era diferente ikusi dezakegu. Eta askotan oso gutxi behatzen den gauz bada. Azkenen, itxialdi garaian, COVID-19 sartu zen garaian, da entzerratuta onginen garai hartan, oso modan jarri izan gauz bat izan zen, igual ez da, lehiotik behiratu, eta berze ikusten den, denbo asko pasagartzan etxen, da zehoz entretenitzeko inbarrazion. Baina guain berriz, eozin momentutan libre, natura bizi nahi dut, natura arnastu nahi dut,
pues guazen mendipuntara eta etxen ondon daukuna ez deu ikusten. Bueno, itxialdian memeak eta dena egin ziren agian Donostiko Konstituzio plazako argazki bat hartu eta bi lehoien argazkia jarri eta begira natura bere bidea egiten ari da eta ari dira animaliak Donostia berreskuratzen eta horrelako mordoa ikusi genituen. Bai, eta gero meme eta zaragatago adibidez gure herriko, Lizartza herri txikia da, baina oso ohikoa zan goizetan ebie inda gero atak, patoa deitzeio. Herrin plazan, futbol ez zelaia da, plaza eta ondo futbol zelaia, eta futbol zelaien igual, pues, 15 edo 20 ata, pues, loiten. Oso naturak bere bidea intzun, da askotan ikusi izan bezala da, de baita baldosan tarten, nola inorretzan ibiltzen, belarra gehiago azitzen hasi zala. Orduan, momentu hortan egon zan ikuste pixkat leherketa haundi bat, gizakiaren erabilera mugatu zan lekutan, animaliak eta landareak hartu zutelako lekua, gutxinaka, baina egunerokotasunean da gizakiak berrize kaleak eta plazak berreskuratu ditunean neurri txikiagoan balin badare animaliak eta landareak hor daude, askotan ez ditu ikusten, askotan ez dugu behatzen, baina oso ez dakit pareta zarretan eta zirrikitu diferentetan da, pues, hasita sugandilak, igelak, sugek, ziraunak, eta gero askotan, pues, edozein landare, askotan izena jakite ez deunde landare txiki hoiek, arbola txikik azitzen dira batutan, lizarra, orkia, olako lekutan oso ohikoa da, eta askotan irigunetan, pues, hemen adibidez, honek rondilla izen hau. Gai. Rondilla kalean adibidez ez da etxe berrik dielako eta paretan ez daudela zerrikatu. Baina pixkat irigunetik ateatzen balin bagea, pareta zarretan oso ohikoa da eozin landare ateatzea kalearen ondo-ondoan da jendea pasatzen daneran. Orduan pixkat, Irigunea frustrante xamarra izaten da, sendabelarren kultura handia duen jendearentzat, ez dakite, batean zauri bat sendatu nahi eta jantena topatu nahi, eta pixka landaren muan edo bizien jendearentzako, ez hemen ez dago ez belarrik eta, baina egon egoten dira, horiek ere, pixkat bilatu ezkero, ez, parke eta belardi txikietan, eta. Eta askotan gaina kuriosoa da, gizakiak sendabelargintzan erabiltzen ditun landare asko, da gizakiakin lotuta ateatzen dienak, orduan, kontra esan badago, sendabelargintzan ibiltzen dien landare horiek ez da egokia o ez da gomendatzen behintzat irigunetan biltzea, zer azkenen irigunetako landarek kutsadura jasan behar izan dute, ez dakik oso ondo ze jan duten, zerredan duten, ze pasa, txakur batek igual pixa india gainen, orduan ez da seguroa, nola baita esateko, landare horiek erabiltzeko, baina landare horiek gizakiaren gertu bizitzen die gehienetan egokien. Azkenen dalako gizakiak ikasizunen sendabelargintza, bai erabilizitun ondon zeuzken landarek, eta ondon zeuzken landarek ziren bere eraldaketara egokitu ziren landarek gehiengotan. Salbuespen. Eta gero, aipatu nahiko nukene baita, eta rebindikazio aldarrikapen hontan natura da irian daola, askotan ikustez tien animalio eta dago, pues, herria hunditan, Euskal Herrin uste goendik ez dela kasuik eman, bueno, kostaldean, Donostin da Zarautzen ustet, noiz behinka, baina oso kasu aislatuak die, Galizia eta Asturiasen arazo hundik dauzka dibet, gauetan basurdek azaltzen zaizkielako. Irigunean, orduan, iriguneak badu zerbait animalientzako gizakiaren beldurra eta zaratago, babesgun ez dugu esango, baina bai elikadura bide. Zaborra asko dao, zakarrontzin botatzen duen janari guztia, pues, norbaitek erabiltzu, eta horiek usatu ito bazkenen. Eta honekin batean, beti gustatzeit bitxikeri diferentek eta aipatzea, eta behin liburu bat irakurtzen guain dela urte asko, eta lehen gongoatu nintzen dorregatik dakarkit gai hau. Aipatzezun nola New York zan lekuan garai baten omentzan baso iriki diferente bat, ezta? Dehesa moduko batez, baina nahiko baso irikia. Eta omentzion arratoi espezie bat, hankatxuriko arratoia deitze zaio, basati bizizana inguru hortan. Eta ikustean ez, iria hunditzen juntzan eran, New Yorken nien eiz inoizean, baina esaten dute, parke eta berdegune handik dauzkela. Bai. Parke eta berdegune horietan, gatu zien arratoi
poblazio diferentek, eta lortu zuten evoluzionatzea beste parketatiken diferente. Hau da, arratoi batzuk, multzo batzuk, eta beste batzuk jasatzen zituzten elikadura, edo presio, edo harraparin arazo diferentek. Orduan, arratoi batzuk ikasi zuten adibidez zaborrontzitatik gehiago jaten, beste batzuk adibidez gauz kuriosoa da, parke txiroenetan, edo nola esateko, eta drogan presentzia handia zeon lekutan, adibidez, arratoi batek droga jaten badu, txakurra ipasatzaile, txakur batek jaten badu droga, edo drogakin kontaktu aukidon gauz bat, droga fuerte eta zain naiz, txakurra gaizki pasatzen dut, arratoiak logiko nada de baita. Pues parke hauetan ikasi duten arratoiak immunitate sistema bat sortzen drogak etziela eragiten. Orduan, evoluzioa liburuak izena zuen Darwin viene a la ciudad. Eta zan, atal bat arratoiai eskainitakoa eta oso kuriosa, zedekin ikustezan, parke diferentako arratoiak, teorian oso kilometro gutxira zeudenak behaien arten da naturan kontaktu hau zutenak, New York bezalako herri baten, karreterak, zubik, gizakiaren beste hainbat infrastrukturaren ondorioz ezin zuten komunikatu. Tordun diferente evoluzionatu zuten presio ezberdinen aurrean. Eta oso kuriosoa da, ez da, New York bezalako herri baten, arratoiak ez dauke inongo harraparik. Katun bat, baina ez daudez azarik, ez daudez hegazti harraparik, arranua eta denak, orduan, arratoien poblazioak oso azkarra zitzen die, eta azkartasun horrek albidetzen die evoluzionatzea oso azkar. Bueno, esaten dute New Yorkeko estolderietan kokodrilo da. Bueno, arratoiak badu harrapagaria. Orduan erabiltzeko Beste animaliatzuk irira hurbiltzen, gehiago hurbildu gabe lapurtu ere egiten dute axola gabe xamar. Ikaseri batzukin izan nuen alako momentutxo hau da honetan, eta haiek behartuten jana eramantuten artetuten pakerik eman. Bai, lapurtu. Bai. Eta gerora jenderekin izketan da, behin sandia erdibe oso bat harrapatu zuela batek, eta joan eta etorri, eta nik kanpingasarekin xerrat egiten nintzen, ibai baten ondoan, herri batetik gertu xamar, baina, zortzi bat kilometrotara. Baso atzen izango, baina nahiko giro, natura giroan, eta batean zerbait somatu, eta bazebilen pizti bat, mekagoen da gau, ikaratu, eta hasi linternarekin atezote zen, eta begitan segituen konturatu nintzen azeriaren reflejo horretan, bazeri bazela, eta, antxe ospa egiteko egin, eta joan zen, baina joan zen bezala beste zortzi bider saiatu zen etortzen, azkenerako horren euskan jan soberakin batzuk eta poltsa batean sartu, eraman nituen 100 metrora, 80 metrora, eta antxe egon nintzen zaita konturatu nintzen erako, antxe zegoen, zaborretan, boltsa zabaldu, ura jama, behintzat pake pixat eman zidan, ze bestela, ezin aragipusko ora falduta, ezin batez ere pakean egon, antxe, bai, eta gerora irakurtzen aritu naiz, eta nunbait, jendearekin ohitu xamar dodena seriak oso axuel gabe, katuen antzera, eta nahiko ohikoa omen da jaten ari zaren bitartean plateretik edo ondotik edo azpitik edo jana lapurtzea, beraz. Normalean animali horiek, azariak eta ikerketa ezberdinen arabera arrak izaten dira. Arrak izaten mendie herritarak gizakiaren ganak gehiena gerturatzen dira eta lotxage bentasuna ondina dauken. Hor ere genero arrakala. Haserietan ere. Beti berdin. Egineko zenuke hori azaltzeko. Gero irakurtzen aritu nintzen kaleko izatearen kontu hauek, ez, azeriak ugaztun handiago bati eraso ez diola egingo, baina bere burua arriskuan ikusten baldin badu, eta nahiko ordu xelebra eman zidan ark, haiek, ze gero konturatu nintzen lau begi zeudela boltsaren inguruan, beraz bestaren bazebien. Akaso nik bakarra zela usten nuen eta biziren joan etorrian zebiltzanak, baina, pixkat insistente xamar jarri ziren, bai. Beste animali batzuk oso ohikoak eta tolosan ditugunak, lapurretan behintzat usoak dira. Oi!
Eta usoak, usoak azken finean gizakiak utzen dituen ondarretatik biziria, eta azkeneko, pues esango nuke 50-100 urtetan hortza jardun diela. Aireko arratoiak edo deitzen die jendeak, ez? Bai. Eta beste ikerketa, liburu berdinen zeon beste ikerketa kurioso batek aipatzezun Parisen leku batzutan daude metal astunen ondakina handiak abandonatutako leku ezberdinetan, eta ikustean ez aireko arratoi hauek ikasi zuten metal astunen aurrean ez eukitzen inungo osasun arazorik. Eta ikerlariak ikusten danez pasazituzten urtek eta urtek ikertu nahian zeite zuten, jate zuten zinka zan kasu hontan, zinka jate zuten zink guzti honekin, eta momentu baten kontuatu ziren pixkat txiripaz ikusten danez, gehiena bizirauten zuten usoak ziela kolore ilunagoa zutenak. Eta kolore ilun hau zan lumatara garraiatzen zutelako behaiek jate zuten zink guzti hau da. Zinka jate zuten eta akumulatu beharren gorputzan, gibelen edo giltzurronetan, transportatzen zuten lumetara. Orduan, lumak hartzen duten kolore ilunago bat, eta kolore ilun honengatiken beste negatik desberdintzen zituzten. Eta azkenen, pues, argiko zien etzeuketena lumetan inungo zinkik, eta azkenen lehenago hiltzeo mentzien beste baino. Lehenago hiltzen ziren zinkik gabeak. Zinkik gabeak, baina zinka akumulatze zutelako usoetan. Gorputzeko ataletan. Eta lumetan eukitzen zutenak, azkenen lumak eroitzen jute zaizkie, eta berritzen di joaneran, pues, zink gehiago sartzeko aukera zeukean. Eta pixkat, olako ikerketak irizeit askotan aralar, aizkorri, urbia, horiek oso mitifikatuta dauzkeula, eta ni naiz lehenbiziko olako leku eta jutea gustatzen, nik uste hiritan emandan piztien eraldatzeko eta gurikin bizitzeko ikastaro horiek oso, nahi oso kurioso irizizkita adibidez, pues aipatu dizkizuten, gero zeuden beste 10.000 kasu daude, Parisen kotorra batzuk adibidez daudena 2 kilometroko distantzian, 2 kilometro horietan nola ez da hon arbolaik, ezin dute alde batetik bestea pasa, eta azkenen bi parke diferentetan biziko balie bezala bizi die, eta diferente evoluzionatzen nahi die, eta azkeneko 10 urtetan ikusi dute egoen tamaina eta dena aldatu zaiela, eta orduan, ez dakit, Tolosa bezalako hiri baten, Donostio, Bilbo, nik uste zaila izan behar dula olako evoluzio batzuk sortzeaz, azkenen Euskal Herrin dauzkun hirik oso txikik dira. Baina Paris, New York, Los Angeles horietan ikerlari andana omen dabil olako gauz bitxi eta orain arte gutxi aztertu dienak aztertzen. Gero egia da, badaudela berdegune batazbestekoak edo ez da nola esan ez, gure hirietan akaso berdegune gehiago dagoela batazbeste oso hiri handietan dagoenaekin alderatuta, baina oso handiak diren hiri horietan berdegune oso handiak ere badaudela, naiz eta gutxi izan. Eta hor sortzen dira ez, espazio natural, ez oso egiazkoak edo pixkate, gizakiak sortutako horiek iniz hitz egin dugu ez, baina hor ere aukera gehiago akaso ekosistema garatuagoak edo ez. Handiagoa nola dien aukera gehiago ematen ditu. Hyde Parken gertatuko da, ez dakit, ez bururatzen oraintxe Bilbo edo Donostiako parke baten izena, baina... Baina Kristina. Kasildako, baina ondiago, ez? Baina da Kristina nea baino eta... Joan ikustera, maupane unagetzen ez dena, joan ikustera. Willis Ramonek abesten duen bezalaxe joan ikustera, atera hirietara eta begiratu bestetik ez daukazue, hirietan dagoen dibertsitate, hirietan dagoen, bioanistasun hori, handiagoa, txikiagoa edo, baina dagoela hori ikusteko eta horren kontziente izateko. Eta bidali guri argazkiak oso estetikoak direlako landareak ateratzen direnean zirrikituetatik, aipatzen genuen bezala, bai eraikinetan edo baldosetan, eta beraz, argazkiren bat ateratzen boli gonze, bidali guri. Akaizara sola eskerrik asko eta hurrengora arte espero dut azkenekotik ona igaro den denbora baino desiente gutxiago igarotzea. Eskerrik asko gonbidatzeagatik berez. Zaindu.
Keep calm and bigarren kafea. Goizeko 11:22 minutu eta hementxe goaz aurrera, mai eskapatu zaigu eta mai bueltan dugu, baina berriz ere mai isilik ukiko dugu. Mai gaur zurekin jolasean gabiltza, isiltasunaren giroan hasi dugu sarrera eta ez gara isiltzen. Gartxotun zain letonak osatu du doinuetatik haratago podcasta guretzat, atzo no gendarrekin luzatu egin ginen eta ezin izan genuen sartu, eta gaur bai, Xabi Duorekin izan da Gartxotun zain letona, naiz eta Gartxot bera ere Bartzelona giroan daukagun, osatu digu doinuetatik haratago, eta hementxe Xabi Duorekin izan dako solasaldia, eta baita ere ark proposatutako kantak ere. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara, badakizu hemen astero bezala elkartzen gara, doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako gonbidatua lagun zarba da, holtza asko elkarbanatu dut berarekin, baina badakit benetan musikazalea handia dela eta horregatik bota diot gonbita gure artera etortzeko. Xabier Duo handia da bere izena eta entzun dezagun telefonaren bestaldean ze kantu gomendatu nahi izan dizkigun. Kaixo, Xabi Duo naiz. Eta musika beti izan da nire bizitzaren ardatzetako bat. Nire abesti kutxunetako bat, Anarik Zebra diskoan daukan gu abestia da. Lisaboko Txapekin kolaborazioa egiten duena. Mila gauzengatik, baina batez ere beraien arteko kimika hori oso ondo laburbiltzen duelako. Zetatik erbesteratua Gorantz erortzen garena Aztu ezinez Nahasten direnak itxasoazpian Batetik bestera Zuaiz nomada Erraturiko Abian erroturiko txoria Egia Zala beltzak dituguna Beldurrez
Eman diogunak murru batek besarkatuta bezalaga. Gauez bakardadeak bortxatzen gaitxoean, elkar jaten dugun arrain grinatxua gara, hiltzean ura zalaratzen garenak, erroak haragi bizitan bezala. Inori bezari eusten ez garenak, agaririk ez dulako, notan ez dugunak, denboraren lastarak, aregiten gaituanak. Baino borrokan egiten ez dugunak, ez esateko beldurrez bai esaten, gure besarkada larriekin besteak, itxotzen dituguna, larritasun minez, larritasun minez, gure besarkaekin besteak, itotzen ditugunak, joak ezkultatzen ditugunak, egan atera aurretik, bihotz arrozetatik, erbesteratuak, bihotz arrozetatik, erbesteratuak, bihotz. Nere bigarren abesti kutxuna Marmol taldearen Declaración Total de Guerra abestia da. Tristura, indarra eta beste soinu hola berezi batzuk batzen dituztelako eta oso berezia iruditzen zaidalako egiten duten nasketa. En lo alto de un árbol debe quedar contra el mar, con la Happy Brigade bloqueando el Megapar. Declaración total de guerra, declaración total. Suben al
Nire hirugarren abesti kutxuna da la SDJ Crewren Kuro abestia, Komandos diskotik, disko osoa aukeratu halko nuke, baina abesti hori izugarria da. Rap munduan estatu mailan esango nuke hoberena, talderik hoberena dela, oraintxe bertan. ¿A que no te va? También lloro como Ortega Cano, SDJ los perros del hortelano. Aprovechan mi rebufo, pero tranquilo, que no se nos va de las manos. Son transformistas como Miguel Bosé, tacones lejanos. Doy la vida por mis padres, por mi mujer y mi hermano. Señoría, vivimos a contramano. Vi explotar el cuartel de Legutiano, cómo se follaba Gillian Darmo di Luciano. Somos invierno, vosotros verano. Me estás jodiendo como Gregorio Manzano. ¿Y tú qué? ¿Te crees albano? Serás un cabrón ahogado en el pantano. Defiéndete, tu discurso en nuestra audiencia es liviano. Chacurras de paisano. También sufro como Ortega Cano. Vivo la serie El Comisario. Tú querías ser Joselito, pero se te fue de las manos. Voy del monte hacia los edificios. No haces honor a esto, primo. Dejé atrás mi vida, con ella no la necesito. A los cuervos se la suda el espantapájaros. Soy un lobo, no un chivato como Miquel Lejarza. Y cuando hay luna llena lloro. Entra el sol por los agujeros de la persiana y la llamada al rezo parece que estoy en Morocco. Té verde y las gafas de sol, la pistola en la sobaquera. Salir de la miseria y llevármelo todo. Tronco, tengo asumido que soy mucho mejor que vosotros. No te va, a que no te va, a que no te va. Nire laugarren abesti kutxuna oso oroitzapen onak ekartzen dizkidan Reminders da, Touche Amore talde Kaliforniarrarena. Benetan bere mezuak eta letrak asko ukitzen hobelako. Shotgun mouth and apathy. I need reminders of the love I have. I need reminders, good or bad. I tilt my chin up in photographs. I start a way to reinvent the past. With the head so beat and trained, I'm running on empty as the world collapses with complacency. To nature takes its fantasy. I need reminders of the love I have. I need reminders, good or bad. I tilt my chin up in photographs. I start a way to reinvent the past.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hementxe gara, 20 minutu erdiko 12etarako, eta kantu honekin kokatuko gara Txileko Andeen leku berezienetako batean. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño. Ez dakit mai pixkat privilegiotik egindako zerbait baden, baina inoiz aipatu dut dekadentzian, abandonoan, alako estetika poetikoa topatzen dugula batzuk, eta bada, nik uste pixkat paternalista, pixkat, kontuz behintzat esan beharreko zerbait, baina bai, badago zerbait hiri abandonatuetan, ederrere egiten zaiguna. Ez dakit poetika hori nolabait ulertzen duzun edo zure egiten duzun. Ulertzen da zer esan nahi duzun, bizirik jarraitzen dira guendik, naiz eta ezakit, zerbait da gor barrun, ez? Bai, badago zerbait. Eta horrelako txokoetara joateko joera hartu dugu azken aldian, hemen bigarren kafean, eta gaur beste txoko batera eraman nahi zaituztego. Haren izenarekin buelta asko eman daitezke, baina gaur egun bada Txileko arkitekturaren eta kulturaren ondarea. Sewell, utxik dagoen mehatze hiri bat da. Orokorrean, asko dira mehatze industriak abandonatu dituen hiriak, alegia. Ustiapenerako sortu diren hiriak eta gerora, mehatze interes hori edo mehatze hori agortu den momentuan han utzi direnak askotan aipatu ditugunak eta gaur horretako beste bati helduko diogu. Sewell, Andeetako mendikatean kokatua, gaur egun Matxali komunarena da, esparru hori, eta Txileko Santiago de Txiletik 150 kilometro hegoaldera dago. Hiririk gertukoena mai Rancagua, 64 kilometrotara. Pentsa, 20. mendearen hasieran bertan mehatzea interesgarria zela pentsatu zuenak, hiririk gertukoena 64 kilometrota zegoela pentsatuta, trenbiderik ezartean, zer pentsatu zuen? El establecimiento. Gaztelerazko establecerse aditzetik, hemen kokatuko gara, eta ezagit kokapena edo izenarekin antxe Txilen kokatu zuten. Gizateriaren ondare izendatu zuen UNESCOk 2006 urtean, Txilerako eta mundurako duen balio historiko eta kulturalagatik, baina 2006 urtean ondare hori izendatu aurretik, gizateriaren ondare izendatu aurretik, iaia 100 urte bat ziren, lehenengoz hasi zirela Sewell eraikitzen eta populatzen. Pentsa 1904 hasi zela William Braden ingeniari estatu batuarraren eskutik. Hemen Braden Cooper mehatze enpresa dago tartean, estatu batuarrak ziren beraiek. Lehenago ere mehatze aztarnategietan ibilitakoak, el teniente mehatzetan. Eta hasiera batean izen hori establezimendua edo izena hartu zuen, ondoren El Molino, pixkanaka aldatzen joan zen. Hiria Ogasun Ministerioak minerala ustiatzeko onartu aurretik eraiki zen. Alegia, 1905 apirilaren 29 nolabait, hiria martxan zen, eta egun hori da nolabait Sewellen fundazio data ofiziala, baina poliki garapen hark eraman zuen trenbidea bertaraino. Tren kilometro asko ere egin dira mehatzen ustiapenerako, eta 1907an, pentsa, hiriaren sorrera baino 2 urte beranduago hasi ziren trenbidea sortzen, eta 1911arako 4 urtetan Sewell eta Rancagauaren arteko trenbidea osatuta zegoen 74 kilometro, pentsa, garai hartan, Andeetan barrena oso trenbide, edo oso bide, oso distantzia korapilatxua, eta trenak lotu zituenak. Gaur egun Sewell bezala ezagutzen dugu, establezimendua, edota El Molino, errota bezala ezagun izan zen hori, oso gauzak kuriosoagatik, eta nahiko, axola begatik. Bartonen
zera, enpresa kide zen, Braden Cooper koren, goi ejekutibo bat zen, Sewell delakoa, eta Txileko lurretan ekimena, nunbait asko babestu zuen interes enpresarialetik, beti ere baina Txileko lurra inoiz zapaldu gabe, New Yorken hiltzen, eta kokaguneari Sewell izena jarri zioten. Eta handik aurrera, 1915 aurrera, egunkarietan eta horrelakoetan iragartzen zuten Sewell, mehatze establezimendu ospetsua. La sonrisa ancha, la lluvia en el pelo, no importaba nada, ibas a encontrarte con él, con él, con él, con él, con él. Son 5 minutos, la vida es eterna en 5 minutos. Hementxe streamingez jarraitzen gaituzuen ontzat irudi zahar batzuk ere topatu ditugu mehatze industri horren astapenei dagokiena. Eta tira, han hasi ziren poliki-poliki hiri eraikitzen. Malkartsua, aldapa, hortxe interes arkitektonikoa ere, iaia kalerik ez duen hiria, baina eskailera mordoa duena. Tira, bere historiari pixka eta reparatuta, 1916an Braden Cooper konpainia honek akzioak saldu zituen, gerora Txileko estatuak erosi zituen, 151 akzioen 151, 60ko hamarkadaren bukaeran egontzelako kobrearen nazionalizazioaren politika, urte gutxi iraun zituena, 1971 arte. Eta hortxe hasi ziren, urte horretan bertan, Baiara operazioa, nolabait, Sewellko biztanleak Rancagua eramateko. Estatuak ezin zuen bere gain hartu kanpamendu horren gastua, eta horrekin batera, poliki-poliki, Txileko estatuak ere kobrearen errepidea eraiki zuen, Rancagua Sewell trenbidea ezin erabilita geratu zen 80ko hamarkadaren hasieran, poliki-poliki, hiriak interesa galdu zuen, mehatze politika horietan ere, estatuen esku batzutan gauzak ondo funtzionatzen dute eta beste batzuetan ez, eta, Txile ere egoera politiko oso korapilatxoan ibili zen, 70ko eta 80ko hamarkada haietan. Gaur egun Sewell Codelco Division, el tenienteren jabetzakoa da, estatuko enpresa horrek mantentzen ditu hortxe, herrira egiten diren bisita turistikoak eta baina nonbait, ustiapena eta mehatzearen garai bateko logika horiek ere, aldatu dira. Baina, pentsa, Txileko handeetan Sewell 2140 metrotara dago, Cerro Negro mendiaren hegalean, eta hortxe Rancagauaren ekialdean. Pentsa, 2140 metrotara bizi egin behar da, baina batez ere bizi egin behar da, aldapa baten bete-betean kokatu nahi duzun etxe sorta batean, ez? Beraz, ez dago, kalerik esan da bezala, eskailera handi bat dago, eta horri deitzen diote nolabait kale nagusia. Handik sartzen zara Sewellen, eta, jatorrizko erriskatik gaur egon, justu hiriaren erdigunea geratzen da, zati handi bat desegin eta ere egin baitzuten 80ko hamarkadaren hasieran, baina posible da hiria bisitatzea. Rancagauatik abiatzen den bidaia turistiko sorta bat badago, eta bertara jende desente mugitzen da urtero, lehen aipatu dudan, dekadentziaren, abandonoaren, badagoen eta ez dagoenaren fantasmagorikoa ere baden horren estetikak erakarri da. Todo el clamor, el derecho. Interesak, ez beti, ez dakit, helburu turistikoren bat edo, nik uste dut, aipatu duzu ez, trenbidea edo kobrearen errepidea, esango nuke trenbide hori eta errepide hori, ez ziren eraiki jendea eramateko, baizik eta dirua eramateko, minerala jaisteko, bai. Eta ze kurioso, ez? Eta karo, kale nagusia eskaileretako 5, ez? Hor bizi direnak 5, azken finean mineralak da inporta zaiena edo mugitzen zaiena. Bai, zalantzari gabe, badakizun zerkin amesten nuen txikitan eta uste dut pelikuletan hau agertzen dela, igual westernetan gehiago, ez? Trenbide batean 2 lagun jarri eta palanka handi bati gora eta bera eginez, bagoi txiki horiek, plataformatxo horiek, hoiekin, eta oso politia litzateke ez, trenbide abandonatu luze bat hartu, eta egunetako olako trabesia bat egitea. Josu iztu eta bihar dator galdetu behar diogu, inoiz horrelakorik bururatu zaion, baina, badago horrere
Nunbait egongo da, horrelako. Egongo da, bueno, bestela hori sortzen zaila ez da izango. Paseotxo bat emateko, baina 100 kilometro egiteko egongo da. Eta aldapagora, ez? Ba, pentsa, 20. mendean izan zuen garrantzi horri esker eta barre, zegoelek sari mordoa jaso du mai, nahiko leku berezi eta xelebrea bada ere, hiri vertikala, deitzen diote, ba, malda oso pikoa delako, horre batazbesteko 130 maldak eta guzti badaude, eta tira, oinez igotzeko, ba, komeriak izaten dituzun horietakoak, horrexegatik eskailerak, baina, bai, monumentu nazional izendatu zuten, eremu tipikoaren kategorian, 1988an, eta UNESCOren mundu ondarearen batzordeak, gizateriaren ondare izendatu zuenen aipatu dudan bezala, 2006 urtean, Vilnan, Lituanian izan zen, eta hor nolabait langileen hirien fenomeno globalaren salbuespenezko adibide gisa nabarmendu zuten, pentsa, hemen badago ere pixkate eufemismotik, ez? Langileen hirien fenomeno globalaren salbuespenezko adibidea. Edo kapitalismoaren sarraski naturala, baina antxe eraiki zuten, eta poliki-poliki hiriaren abandono horretan turismoaren interesek eraman dute basaterako kobrezko mehatzaritza handiaren museoa sortzea. Hor badaude ez, izen bereko konzentratzaileak eta industria instalazio gutxi batzuk lanean jarraitzen dute, han badago oraindik zertxo bait, baina orokorrean, ibilgailuz iristen da jendeak, kobrezko errepidearen zati batetik, eta gaur egon, kanpamentuaren jatorrizko 50 bat eraikin daude zutik, ez dira gutxi mai, eta zahar berritu egin dituzte, pixka turismoaren intereserako, jendearen bisita jasotzeko. Azkenean zeuelen kobrezko mehatzaritza museo hori sortu zenetik ere, horrek sortu du halako interes antropologikoago edo kulturalago baten turismoa, eta 2001ko abuztuaren hasieratik proiektu horrekin hasi zirenetik, duela ja 12-14 bat urte museo inauguratu zuten, eta nonbait, badago ja azpiegitura bat, zerregin sortatxo bat, batetik museoa bisitatu, hiriak ikusi, munduko mehatze luzenetako batzuk ere bertan daude, zegoelen, ez dakit, 15.000 biztanle bizitzera heldu ziren, eta ustiapen hartan tonaka eta tonaka kobre atera zuten, noski, 100 eta 100 pertsona ere hil ziren, 20. mendeko mehatzaritzak hori ere izan zuen, eta horrexegatik, uste dute, poetika eta estetika hori aipatu bai, baino era berean kontuan izan behar dugula errealitatea ere zenolako gogorra izan zen bertan, ez? Eta esan da bezala rekorrak, sariak, denetarik dago bertan, baina gaur egun bada, ez dakitola estetika abandonatu xamar bateko eski estazio baten antzeko zerbait, handetan negu inguruan, gure udaran, elur mordoa izaten dute, egia da oraintxe handeetan pentsatzeak segituan garamatzala La Sociedad de la Nieve pelikularen iruditeria hortara, baina bai, elurra goiti bera, eta aldapa malkarretan sortu zuten hiri. Techos de barrancas jugaba el niño Luchín con sus manitos moradas, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, el caballo lo miraba. Hortxene bien datua zehaztu nahian, zeburuan neukan, kobrearen mehatze haundiena da munduan. Ez munduko mehatzerik haundiena, baina kobrea ustiatzeko lurrazpian dagoen mehatze haundiena da hause, esan da bezala Sewell edo eta beste momentu batzutan ere, bestelako izenak hartu zituena, baina rekorrak eta museoak museo, turismoaren zerbitzura geratu da gaur egun, garai batean, interes ekonomikoek sustatutako leku hau. Estatu batuarrak ziren bertan jabe, eta txiletarrak langile, hori ere imagina dezakezue, eta bertan Txileko txoko askotatik, lan bila eta krisi garaietan, iritsitako txiletarrak kokatu ziren, eta nolabait, sortu zuten alako, Txile barruko beldorretxo bat, eta migrazio mordoa elkartu zen, esan da bezala, 15.000 biztanle handetako herriska txiki batean eta iririk gertuena 64 kilometrora izan da, bazen, nahiko fenomeno kuriosoa, eta horregatik pixkate,
epopeia enpresarialtzat hartzen da pixkate Bradenek sortu zuen hau, ze egia da bertan ezerezetik hasi eta kobrearen inguruan lortu zutela herri bat sortzea, iaia iritxo bat sortzea, eta gaur egun interese turistiko handia sortzen duen. Adibidez, nio galtzen naiz bain dela 20 urte, Amarotzko antzerki taldearekin egin genuen Augusto Boalen obra bat, Murro en Punta de Faca, hor ziren 6 pertsonaje imigrantek zirela, eta bat txiletarra zan, eta behin baino gehiagotan aipatzen zula kobrea, txilea eta kobrea. Eta ez genekin zeba, informazio falta, eta hasi ginen pixkate ikusten, eta historia asko dagorren atzean, simbolo nazionala bihurtu zan kobrea Txilen, eta gero dekadentzi bat etorri zela, krisi bat, 70 markadan esango nukela, eta justo hor data egiten idatzita dago Murro en Punta de Faca, eta horren kulpa horregatik ies egin alde egin zuten hainbeste inmigrantek, obra zoragarria zan, inmigrante herrialde ezberdinetako elkartzen ziren Europara etortzeko nahian edo helburu horrekin, eta uste dut markatzen dula horrelako dekadentziaren etapa bat, oso ez ezaguna askotan guretzat. Goizeko 11:45 minutu diren honetan, aurrera goaz, azken minutuak emakume honen konpainian igarotzeko. You close where you can stay forever, you can be so that it will only get better. You and me together through the days and nights. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. People keep talking, they can say what they like, but all I know is everything's gonna be alright. Gaurko egunez jaio zen Alicia Auello Cook Keys, Manhattanen, New Yorken, estatu batuetan R&B estiloaren abeslari, eta tira, gaur egun oraindik puri-purian dagoen ahots doktore eta eder horietakoa. Bere lehenengo diskotik ja ikarragezko arrakasta lortu zuten, Songs in a Minor, 2001, eta hortik aurrera bere giro neo-soul horretan, ez dakit, abeslari, konposatzaile, diba handia, aipatu dugu gaur mai sarreran, Ita James gaurko egunez jaio zela, Rhythm and Bluesaren beste erregina horietako bat, hainbat estilotan aritu zena, eta zenbat artisten influentzia izan zen Ita James, esango nuke Alicia Keysek ere Ita James asko dastatu zuela bere hortzaroan, edo gaur egun ere dastatzen jarraituko duela. Alicia Keysen kantu honekin egingo dizuegu agurra, No One kantuarekin, Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte. Placer bat, eskerrik asko. Bihar hementsi izango da Jana Maritorenak enbe, bihar hementsi izango da Julen Goikoetxe Arbegozo, akaso bihar hementsi izango dugu Juri Ezeiz Arandia dagoeneko osatuta, eta tira, guk agurtzeko ordua dugula dagoeneko. Bagoaz, orain txamabietan informazioaren txanda hementxe naiz irratian, eta gu bihar goizeko 11:05 izango gara bueltan saio. Potoloa daukagu zuentzat, bixi ibili beharko dugu, ze Iza Surkijorekin ariko gara, bere, azken pelikula, 20.000 especies de abejasekin, nominazio eskuratu du Goya sarietarako, eta bihar kontatuko digu, arte zuzendaritza honeraren, izendapen horren atarian edo giroan nola sentitzen den. Josu Iztuetarekin ariko gara, 3 pauso eta 3 norabide bidai horrekin aurrera jarraituz, oroitekeko arduradunak gurera datoz, adineko jendearentzat errealitate virtualaren giroan ariko gara, Eneko Kaierekin ariko gara, lehen aipatu dizuegun bezalaxe, Palestinar lurretan gertatzen ari den sarraski horren aurka hemen izan diren, mobilizazio eta aldarrekapenak gertuagotik ulertzeko, kafe hartuko dugu arte eszenikoen giroan, nekatu naiz, kontatze hutsarekin, baina bihar indarrez bete eta izango gara, goizeko 11:05 aurrera zuekin hau guztia elkarbanatzeko. Izan ondo, zaindu, aio! Oh,
Keep calm and bigarren kafea.